gora bizipoza ez da. Bai. Zehazki, biziberi bizipoza horixe baita urtengo EITB maratoiaren leloa. Abenduaren 18, egun garrantzitsua ezinbestekoa noski, eta dakizuenez aurten bildutako diru guzti hori zahartze osasuntsu baten alde bideratuko dugu. Beraz, osasuna behar baitu gure bizum zenbakiak ere, hementxe daukazue zenbakia. Plana oso nada, Zein da plana? Sartzie. Behira. Plana oso nada, berez. Eta gainera, ondo zahartuko bagina. Plan ezin jo beha. Esango nuke bide ona badara magula. Bai, ez da, pixkanaka ari gara. Dagoeneko iritsi diren hoiei esan bezala laguntza emate aldera, ekarpenak egiteko bizuma zabalik, eta atea ere zabalik, ez da? Atotzela gure lehiakideak, pasa, barrura, Gabon, Lur eta Maider, Iñaki eta Manes, Arit, eta Bie, ongi etorri. Begira, ondo, txalo zaparra da, merezia, antza, Azken aldiko luzenetakoa. Bejon daiola publikoari, Mila esker, gero alpamena, noski, baina. Lur eta Maider, zer moduz? Ongi, ondo. Zuek ere pixkanaka zartzaro osasuntxu baten aldera... Baitu. Bueno, aurrera bako lanak badituzu, zuek noski, 23 eta 24 urte, pentsa. Baina veteranoen lekua hartuta hemen. Bai. Laugarren saioa dugu, Hei. eta pilatu ditugu momentuz, zenbat? Euro? Laureun. Laureun euro. Bai. Eta bideratuko ditugu zertara, momentuz? Bueno, parranda. Ondo. Horrek elitzen bagea. Zartzaro osasuntxu baten alde. Egin dezagun, hori egia. Bai. Postasuna. Osasuna da. Bai. Parranda bat egiteko, hortarako. Bai, osea, bai. Bai, ze, ja hemen agertuta, ja jendeak nahiko du, benga, gomidatu trago atera, bezan. Ja, famaren zama da hori. Lur eta Maider miluzekoak, bakigu diru erabazi duzula, peajetxo bat. Hori da. Gazteizi gatoz eta kutxin ibilia. Hori aipatu duzu, Bai. Kutxiko parranda ere osasuntxu mantentzea aldera, noski, zuen ekarpena egiteko prest. Bai. Al ere arazo txiki bat, Ilaski. Esan? Aitortu didatenez, bueno, afaldu gabe etorri gira gaur. Konta iguzu, bizkak? Zer gertatu da? Afaldu demoka galdu. Bai, jode, parranda. Ondo dago. Parrandara beharrean, miluzera etortzeko ere lema bera, ez da? Afaldu demora galdu. Egia da gero, horre elikadura eta arazoak izango bagenitu momenturen batean. Ekarri gomen dute bokadilloa. Bai. Proba eta proba artean. Oskada txikiren bat, edo, baimenduta dago. Bai. Orduan, perfecto. Baimenduta dago inok ez bada ikusten. Beti ere, disimulatu, Bai. Esaterako, orain pasako gara urrengo bikotera. Aprobetxatu. Animo, zorte hon. Iñaki Manes moduz. Ondo. Ondo afalduta seguru. Bai. Beti, Tripa beteta. Afaldu demora galdu ez, Manes. Hoi mitoa. Bai. Afaldu inbertsio. Bai. Iñaki Manes, zeuk dirutxu elortuta. Bai. Lareun da 50 euro momentuz, bigarren saioa. Iñaki zaikuspegi bigarren saioan lasaiago. Bai, baina helburu berdinakin. Aber pasa gaitezken eta gero ja ikusiko. Ondo, Manes gau zer? Hobeto? Lasaiago, bai. Eta aurrekoen dirutxua irabazita be, aber bide horrek jarra izen duen, ez da? A ver, onditzen da poltsa. Bueno, gogoratuko dugu, Iñaki nondi zatozia, Antigotik. Eta betiko lagunek. Bai. Kuadrillako lagunek. Ikastolatik eta dana. Manes emazari, kuadrillak? Behatzi. Ondo. Behatzi. Ondo, izenik edo badugu? Ez. Badago Hori da. Ezin hemen ETB-ren estilo liburu aurratzen du izenak eta... Dana ez da esan behar, bez, Baina Jimenez, ongi etorri, da guretzat, ederra, zuek hemen egotia. Kerrik asko. Aita zemeak miluzen daude, Aritz eta Lier, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo, urduri baina ondo. Nor da aita nor semea, ondo lego, Hori da, duda, ez da? Bueno, egia zan, zartzaro osasuntxoaren alde, oraindik ere asko dute hauek egiteko. Nondik gatoz bikote? Durangotik. Ados, eta nork animatu du, nor? Begira, berezik interesatzen zait kasu hontan. A ber, ikustugu, oinarte ikusigu beti batera, eta ongara itxoiten nik ukin artean 18 urte etorri alizeteko. Aize ondo! Eta oin gauzela 18 eta nasera etorri, beragaz. Pintxa, Miluzeren bigarren buelta ontaz gero, eta ja badira 3 urte, itzuli ginela, gauero ikusi, alako batean, seme, joango gaitu, 18 urte bete bezala, izena eman dugu. Bai. Promesa indatzeon da, 18 urte itzitunean, etortzeko aukera. Pentsatzen dugu orduan, etxeko lanak eta entrenamenduak eta ondo burututa iritsi garen, ezta? Bueno, a ver. Etxean, bai. Hemen ere etxean bezala gontzai dezta, guk horren alde egingo dugu. Kurrikulumari dagokionez eta Aritz, osasuna, erizaintza, zertan ari gara? Erizaina naiz eta etxeko hospitalizazioan, egiten da, Galdakaoko ospitalean. Eta, bueno, ondo. Oso pozik. Bikain. Lier berriz? Ni ikasten. Noski, 18 urte beteta. Bueno, bestelako aukera batzuk ere badira, baina... Ingenieritza informatikoe.
Lehenbiziko urtea? Bai, lehen urtea. Eta zitxura? Bueno, hor doie. Badoie. Hemen aita ere ondo naukala, ez da ondo. Interesgarria da, gustatzen bai. Ze giro klasean eta? Ondo, oso ondo. Bai. Oso gustora. Hori gehiago gustatu zaizu igual. Bai. Materia bera baino eta dagoen jendea. Miluzera etorrita, ze plan, Aritz? Bueno, gaurkoa pasatzen dugun, aurreneko goza. Baina ziamesten, demagunzakoa irabazten dugula. Diru horrekin? Diru horrekin. Dana lierrentzat edo? Ez. Diru asko dago, zakoan, ez da? Bai, asko dago. Bai, asko dago. Bueno, aurrena familia guzti zen etxean ere, Ainoa eta Nerrekin batera ere, bidaitxo batek. Etxetik begira ditugu Ainoa eta Ner. Bai. Ados, beraiek ere nahiko dute, portzentai bat, ezta? Asmoa da laurok elkarrekin bidaia egitea. Alba da, bai. Eta badakigu nora, lider? Ez tozte esan, plan honek ez tozte askontau niri. Orain alitzara enteratzen? Bai. Igual du guztetzen nuen, diru guztia zuretzako izan. Ez dara. Dana ez bai, zati bat bai. Ariz nora egin nahi genuke bidaia? Bueno, ni Australiara jutea guztoko ditu. Lider, gutxi geratuko zain motel. Ja, behin zako handiakin, ez da? Bai. Behin eskatuta. Australiara? Bai, urrutira. Hasiko gara hemen eta... Hori, jakin totu noaino. Bozatu bikote? Eskerrik asko. Ondo entzun, Australiara joan detorri, egiteko moduan daukaguta. Miluzeko zakuan, 52.000 €850.000. Ondo, eta aipamena noski, aspaldiko txalo zaparradarik luzena jo baitute. Altxasuko lagunak, eskerrik asko gurean izateagatik. Hasiko gara. Aritz eta Lier, Australiarako bidie luzia da, pausuz pausu hasteko zeuentzat, ze proba, ikusi-makusi potokumiet edo tribuaren berbak? Guk ikusi-makusi. Ondo, Lur eta Maiderrentzat? Tribuaren berbak. Ederto? Iñaki Tamanez bertxotan. Oso ondo. Hasiko gara, tribuaren berbekin, ia, badator taula. Lur, denpora, dirudienez. Aitzitik. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Benaz. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Aitzitik. Dirudienez. Menturaz. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Ondikoz. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Goitik. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Preseski. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Behar bada. Ondikoz. Dirudienez. Agidanez. Guztira. Orotara. Mentura. Menturaz! Baina ez da guzan? Ez duzu elkatu, ez? Bueno, bi erantzun da. Orotara. Hoi puntu, animo. Orotara. Ondo. Iñaki Tamanez. Aurpegi goibela ikusi ditut, potokumeak zuentzat eta... Ondo. Nire irudipena izan da, kasta. Edo estrategiaren parte. Agia, despistatzeko. Agetibak erlaxa daitezen. Txirritatxo erlaxa duta pozik. Ondo. Bai baitator Durangoko azoka. Landako gunera begira jarrita. Erto. Honako bertsoa. Hau txekitzak eta oinak. Gagozen. Euskaldun batek ezin huts Egin. Durangoko azokara bisitatzera lagun Artean. eta totiren algara liburu eta disko Zarrak. bizirik dago euskara zuk ere asmo bera Baduzu. bertan ikusiko gara. Ondo. Ondo. Bai. Ale. Barkatu, badakite jarrera neutroa ez du ardura baina, barkatu, niagartu bai dazki. Bizi duzu programa. Eta aipatu du Manetxek, totiren algara, eta ez da bereziki algaratxua gure toti. Ondo, bizi duzu. Bai. Bizi duzu Barro programa. Ederto, bost, Iñaki Manez oso ondo, berrogeta marko. Totik fantasia eta lan asko, baina algara, justu. Esarka bat, toti. Aritz eta Lier, bai, zeu ikusten egongo da. Noski. Seguru. Aritz eta Lier, badako ziekatorik, etxien? Ez. Nahi?
Ez. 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 Vale, ados. Ondo, bestelako katu bat zuen zatik sortzira. Adi? Katu botaduna, katu txakur, Silvestre, Tom, Hello Kitty, Doraemon, Garfield, Arrael. Arrael, Aritz. 8. Hello Kitty, 4. Silvestre, 3. Tom, 2. Garfield, 7. Doraemon, 5. katu botaduna, 1. katu txakur, 2. Arrael, 8. Hello Kitty, 5. Silvestre, 4. Tom, 4. Garfield, 7. Doraemon, 6. katu botaduna, 1. katu txakur, 2. Arrael, 8. Hello Kitty. 5. Epa, Silvestre. 3. Aupa. Miau! Ikusi makusin etxean ere trebeak orduan, ez da? Baita Platon ere bikote un puntu. Hacia zera. Ondo. Ondo ba, Burmaider, imintzioak egiteko... Gogotxu. Ez, ondo. Gogotxu, bai. Imintziak ondo. Hartu lekua, mesedez. Iñaki Tamanez bestaldean. Eta lehenbiziko errondara goaz. Hartu lekua. Debora. Rapatzen, jamosten. Bai. Oso ondo. Pinotxo? Gezurreta. Gezurreta, oso ondo. Demora dago, Bikote bat. Bai. Zertan? Su artifizialak ikuste. Zer da, hau? Oso ondo. Mesedez. Hartu lekuen. Bikain. Usain zait beti horra, aukeran, baina ez dago... Ondo. Zu artifizialak ikusten ze ondo. Uden bitu batera onginen? Egia da. Programa baten. Noski. Ondo? Zerura begira, Ez ara zu oso sale. Nik aukera nahiago zu artifizialak demora galdu, dio nik. Antiguon ere, ze Donostiatik aparteko errepublika baita noski, taleak zarete edo... Zuena? Bai. Bueno, bokata jategon bitartean baldin badoi, ondo, baina bestela... Oso ederrati ez, Baina bestela- Donostiko munduko nena eta ikuek, Zalatzari, bai. Ia ba. Bai. Venga, dana, Iruroina punto! Eta... Nik ikuste ditut, bereziki telebista saioa. Hori da, zinbesteko programa. Hori, noski da. Hori esan da. Besterik gehitu nahi dugu? Ez? Aurrera, Iñaki Tamanez sartu lekua. Aritz eta Lier, zuek imintzioka eta guen. Begira, ezta? Imintzio artifizialak. Demora. Hapa, Iñaki. Pentsau, korrika, ibili, Bueno. mendixen, Bai? mendixen ibili, Trai egiten. mendixen elurretan. Elurra eta... Eskiak. Elurretako botak. Snow. Snowboard, raketak. Raketekin ibili Raketan mendian. ibili. Bai. Bigarrena. Hortza garbitu, Bai. pasta bota. Pasta? Pasta Cepilloa. jauzi. Bukatu da? Pasta. Bai. Amaitu da Bai. pasta. Bukatu da. Pasta. Unkiume. Jaten. Non? Ikastolan, Jangelan. jangelan, ikastolako jangelan. Bai. Ondo. Hortzatako pastie amaiere arte? Bai, Han eta egoten zara? amaitutakoan imarra aldatu. Dagokionari, diot, sortzen dira hor. Eta tira bertzaio beti gora. Ez aurrena goran pixka bat eta gero atzean, eta mania txikiak, baina zahartzaro osasuntxu baten alde, mesedez. Ondo, dagokionari. Zuentzat, 60 puntu, oso ondo! Eta, aipatzen hasita, hortzetako aria pasata gero ere, imarra bota, eta... Bai, hori bai, Hola, vale, botuak. ondo. Gero, ez da justua zen berak kontra argudiorik ezin du eman, ez da, baina etxetik hariko da, Aritz eta Lier hartu lekua mesedez, Lurreta Maider bestaldean. Bestela oso ondo, Ja. Eta zuek ere bai, noski, denbora. Belarritakoa galdu. Bikain. Ondo. Agina, txiklea Txikle jan, bat. Txiklea? txiklearekin pompa egin, txiklea tragatu. Oso. Bai. Txiklea irentzi. Jaten, R, ordenagailua, lanean, lankidea. Lankidea dira? Erretzeko pausa egin. Kafea hartu, Bai. lankidea kafea hartu. Oso ondo. Ondo. Ikain, Gaurko imintziolariak eta asmatzen be bai. Kafezale fina ditugu hemen, Txiklie irentzi, bitu guramumak hau behi dela ezik eta Vale. zuzena. Ados.
Estra txikli ostantzili ingo zara. Bai? Dordun egun baten txikli iretsi. Eta familia despeditzen hasi. Neu bakarrik negan, ez apari. Ba ez da gero joa, goma. Eta betxe gaude. Ez behitu eklipsera ostantzili txutu ingo zara. Bire, bai. Bai. Baitu. Bueno, eta gero ze ondo atera garen. Ze ondo urten. Bai. Iruroina puntu! Gauza garbi. Zuzen. Eroglio. Begira ere beraz zuzen atera den. Beitu, neri horren beste buelta eman dizkiote, Ze esaten otezion... Ai, gizako, esen aizu. Ze esaten otezion amonak eroglio hori umea zela, Gero horrelako atera egin eta, diot. Igual lotute duki oblekuren baten. Auskalo. Horren adibide, gaurko eroglifikoak. Bai, ba. Bere traumaren adibide. Lur, Maider, maiteku eroglio apurtxuet, bai ez da? Asmatu horretarako, Lehenengoa, denpara. Irabazi nahi baduzu. Lehiatu. Bikain. Star Warseko Leia printzesa ikusten dugu? Tu hautatzen lehiatu. Oso ondo. Azaldu, denbora galdu. Nabarmen, Ondo. Funtzionatzen ari da, estrategia. Ia bigarrena denpora. Egan joan da. Petxera. Ja, bestera Etxera. Pertxa, petxa, txepetxan. Bai, Maider? Esan eman. Txepetxan. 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 Txepetxen. Zerrek egin duzu, Txepetxan. Ene bari? Txepetxa. Txepertxa bat ikusten dugu, txepertxa erreken dute txepetxa. Ez. Enerekin eta entzun dugu, bai. Txepetxa txoritzue. Bai. Ez dugu entzun, txepetxaren kanturik. Maider, zerbait reklamaziorik edo? Ondo. Berroita puntu, bigote. Ondo. Iñaki Damanez, zer? Erogifikoak asmatzeko gogoz? A ver. Bai, lehenengo bat, denpora. Asteburuan egon naiz. Orbaiztegin. Ormaiztegin. Orbaizetan. Orbaitzetan, oso ondo. Hor, eta bai hori zetan dago, orbaizetan. Oso ondo, ederto. Ai, zeirri barre, bizok. Bale, bigarrena, denpora. Londresera joan nintzen. Feriara. Ia? Ferria, ferrian. Bai. Burdina ikusten dugu, zaino kimikoa ferrum, eta riana, akenduta rian, ferrian. Ferrian, oso ondo. Oske zegoen atera dugu. Bai. Puntu, bigote. Opa, tío. Aritz eta lier, hieroglyfiko pare bat. Bai, ez da? Zuentza dana da barrize. Ia? Etxean bezala xe. Ia esmatze ditugun, lehenengoa denpora. Poltsikoan daukat. Europa, Bai. Europarea. Bai. Europarea. Bai. Listo? Bien? No? Europarea. Europa kontinentearen marrazkia ikusten dugu, area. Zer daukat? Ba, Europarea. Oso ondo? Europarea. Ederto. Asmatu dugu ze esaten ari ginen oso ondo jakina da, baina Europarea ondo, Aritz eta lier, bigarrena denpora. Azkenean, aitortu zigun. Zortzikatu? Ez. Katabua. Katabea. Zer da? Sortzi ez, zer da? B. Vale. Itxatxa? A, B. Bale? B katua. B katua. Bai. Nazkarri mortala da, bekatu hori. Bekatua. Bekatua, oso ondo. Ez. Bueno, hemen katu guztiak onartze ditugu, eta hori, ez hau ez. Ez, hau ez. Bekataririk ez, egun puntu bikote. Danak bardin, bardin. Bai, ez da. Una marakuia esaten gabiltz, entzun, abentuaren 18an egun handia izango da, EITB-ko edabide guztietan, eta motorrak berotzen gabiltz, eta urten, sartze osasuntsuaren alde, eta ikerketara eta prebentziora bideratuko da bildutako diru guztia, eta, animatu guztiak gurekin bat egiten. Txalo bero bat, Miluze veteranoei. Miluzeko veteranoa nortu diez. Ni zatizet? Ez. Kike eizauni, baino. Ikusle veteranoena, edo. Bale. Urrea balio dutenak ilazki. Bale. Urrea ipatuta zazpikitxo bat ere badaukat, Oso ondo. Zagit badukazun urrerik saltzeko eta? Bai, Badaukazu? saltzeko ez, neuretzat. Bai. Saltzeko bali badukazue, hementxe Donostiako denda hau. Bitxia da, gazteleraz urrea eta zilarra onartzen baitituzte, euskeraz urrea soilik. Eta gehiago diot, erosten dute presio honean. Ikusi horre presio honean. Bitxiak presio honean euskagutxirik diton.
eta ja bitxiena, ez soilik presio honean, baizik eta máxima tasazion gehienerko valorizada. Urrea balio du itzulpen honek, eta zuzentziak ere bai, beraz, mila esker eta haupa jende honi, animo. Beitu, gai jarriot! Zer? Geure aman eskontzako eraztut, Bai, Bai, urria, Zena egu duzu hau, edo komodina, bikote? Zaki, zaila da. Komeni zaizu komodina. Hau eta gai, Nik esango dizuet. Komeni zaigu, Lur eta Maider, komodina lortzea. Guazen ba, lehenbizikoaren bila. Momentuan egin beharrekoa da. Zein saritakoa da, irudian ikusten dugun garaikurra. Oscar sariak, Emmy sariak, Tony sariak, BAFTA sariak. Tony sariak? Osondo. Ikusi dugu zerbait. Bokala? Eta aurrera entzun. Ui, lertu horretik moztu, Oso naz, ze talderena da, entzun dugun abestiaren asera hau. Kuraiak, Erobia, Belako Urtz. Kuraia. Noski. Egun sentian. Eres zati bat, Bokala? Ondo ari gara, segi. Nor da irudian ikusten dugun bertsolaria? Oiana Iguaran, Onintzen Beita, Alaia Martin edo Ane Labaka. Bai? Onintza. Ane Labaka. Hori bai. Ondo. Bokala? Ia ba. Lisboa izena du kantu honek. Norekin kolaboratu zuen bertan Ane Lukinek? Gorka Orbizu. Lisboa, kaliketan. Bokala? Eguzki printzak polita bestia, Askatzeko aukera badaukagun eskak, momentuan egin beharrekoa da. Zakit alegin du nahi duzuen, azken errondara salto bestela. Bai, ez da? Azken errondara, bai. Gozen ba. Lapurdiko zein herriren izena dauka piper mota honek. Espeleta. Noski. Berto. Vale. Bokala? Momentuan egin beharrekoa da. Horain bai? Komodina jokoan. Zer? Vale, bai, nabil. Itzordua agendan sartu gabe ezin gogoratu nabil. Agendan edo agendan, oso ondo ondan. Komodina zuentzat. Diot. Ahozkotasuna. Iñaki Tamanez, bigarren eskua. Eta despistatuen klasiko bat. Zeizan daukate irudian agertzen diren panpina hauek. Daruma, Labubu, Troll, Enchantimal. Daruma. Bokala. Aurrera entzun. Zaurtetan atera zuen entzun berri dugun kantuan Nirvanak. 85, 88, 91, 95. 88an. Errebotea. 91an. Smell like Teen Gogoan, Spirit. Aritzek. Nevermind, hori disko entzun du, Aritz askotan, Bokala? Iñaki Manez. Ze urtetan atera zen Android, sistema operatiboa. 1992, 1998, 2002, 2008. 2002. Errebotea. 98. Errebotea. 92. 2008koa da. Bokal barik eta aurrera Iñaki Manez entzun.
Ze kompositorerena da entzun berri duguna bestia? Mozart, Brahms, Stravinsky, Ravel. Brahms. Ravel? Ravelen boleroa, oso ondo. Morir Ravel, ziburutarra. Bai? Bokala? I. Askatzeko aukera, Aritz Lier, despistatuen klasiko bat. Saietuko zarete edo ez? Igeriketarako. Ez. Ba, azken erronda, eutxi. Igerilekua gutxik. Iñaki Manes. Ze pertsonaia gorpuzten du guazten telesailean Nerea Elizaldek. Nerea Garazi Eli Begoña. Garazi. Ondo. Bokala? O. Eta askatuko. Esan. Igerilekurako gauzak prestatu eta txapela hartzea haztu. Sartzea, ez sartzea, pena. Komodin barik, geratu gara. Komodin ez. Aritz eta Lier. Salto, igerilekura, orain bai. Hau hirugarren eskua. Garrantzitsua da non esertzen zaren. Zein da irudian agertzen den instrumentua? Fagota. Musika klasikoa da ondo, Ahí está. Eta bokala? A. Aurrera, entzun. Ze filmetan agertzen da Aerosmithen kantu hau? Deep Impact, Braveheart, Armageddon edo Seven. Braveheart. Armageddon. Edo G, Armage, ondo. Gidon. Bokala? E. Liv Tyler dago Armageddonen. Abai? Alabie, Ez dut ikusi egia esan. Neupen bai Entzun bai, badakit. baina... Da, Aerosmitheko ikusi berrik, alegia... claro. Enintzen jaio, bai, Sentitzen ja. dut bai. Aurrera, mesedez! Nola deitzen da The Beatles taldearen disko hau? Yesterday and Today, The Beatles, Let It Be edo Abbey Road. Abbey Road. Hor, gorka orbizu erdian eta... Ze polita bestiak. Bokala? I. Gero leku da... Ba, klaro. Zebrabide, ba. Bai, trafiko arazoak. Talanak kotxi eta danak bertan. Bai, izakia, ez da. Aurrera ingo dugu, bikote edo? Bai. Bai, aurrera. Herriz ikusi beharko dugu Gizena hauzoan Gizena? Baina ze animali? Izkutatu dugu hor, eskorriren abestian. Zerri, esan duzu? Mando. Idi. Begizena hauzoan berriro era hasta faltako. Bokalik ez? Azken erronda. Zer daramate puxikek barruan egan egin ahal izateko? Oksigenoa, nitrogenoa, helioa, karbonoa. Helioa. Ondo. Pero ahotsa aldatu eta hori. Bokala? O. Garrantzitsua da non esertzen zaren. Hau aukera, komodina lortzeko. Aritz Lier? Erantzun bat beharko genuke? Bazkari bateko... Ez da giz. Zer? Guztiak ez galtzeko. Txutxu guztia... Txutxu-mutxu guztiak ez galtzeko. Txutxu-mutxu. Txutxu-mutxu guztiak. Txutxu-mutxu! Bai. Pasando! Komodina, bikote! Markagailuak Aldirano, Kirurun, 30 eta komodina! Gazteizen, Antigo Irun, 50 komodinik ez, Durango, 50 komodina! Zein da zuzena oso parekatuta markagailuak? Sorte hon, hiru taldei, lehenengo errondan. Mario Bros. Unibertsoko pertsonaiak dira. Knuckles, Daisy, Luigi, Bowser, Peach, Babidi, Toad, Atori, Yoshi, Kamek, Bilbala.
Daisy. Soineko horiko printzesa. Bai. Luigi. Naia. Bowser. Bere arerio nagusi hau. Toad. Yoshi. Dinosauro bai. Peach. Es que Knuckles. Knuckles? Sonic bideojokoko pertsonaia da. Iñaki Banez, bi zuzenak, bi okerrak. Bikote? Bilbala. Bere arerio hau ere, bai? Azken erantzun zuzena, Kamek. komodin barik, Bai. Bai. Ba, oso ondo. Zenda horreita puntu, bikote? bigarren erronda, Iñaki Manez, zeu kasita, Euskaltzaindiaren arabera ondo irakurri, zuzen daude idatzita. Jerarkia, hautsa, ziur, umorea, ereserkia, uina, hautsi, zehar, leioa, hibernatu, estea. Venga, ortografia. Iñaki Manez. Hautsa. Do. Hierarkia. Uina. Uina. Hautsi. Josefin. Estea. Zehar. Leioa. Azkenen erantzuna. Atxerekin. Hibernatzeko moduan nahi da semeak. Oso ondo beston Zenda horreita puntu. Eta azkena Aritz Lier zeuek abiatuta, Kristo aurretik eraikiak dira. Stonehenge, Terrakotako Armada, Machu Picchu, Persepolis, Petra, Koliseoa, Kuikuilko, Gizako piramideak, Partenoia, Miloko Venusa, Angkor. Stonehenge. Kristo aurretik 3100, 2000 urte artean. Partenoia. Kristo aurreko 257 inguruan. Machu Picchu. Machu Picchu. Ba, Kristo ondorengo 15. mendean, eraiki zen, bikote. Petra. Kristo aurreko 7. mende amaieran. Gizako piramideak. Egiptoko piramidetan zarrena, ondo. Oin 5000 urte. Aritz Lier. Koliseoa. Kristo ondorengo lehenbiziko mendean eraikia. Lur Maider. Zenbat puntu, osea, zenbat akumulatuta daude? Zuk bat erantzun dizu ondo. Ai. Komodina, erabiltzen da. Oker bakarra dago. Vale. Komodina daukazu, Komodina, bai. Komodinak dio... Kuikulko. Eta orain planto edo aurrera. Planto. Planto egin azergatu egiten zareteta. Berreta puntu, bikote! Eta nahikoak izan dira markagailuak 380 puntu Lurrek eta Maiderrek. 350 Iñaki Tamanez, 750 Aritz eta Lier. Iñaki Tamanez! Beti izango dugu gogoan Machu Picchu, noski. Hauxe, zuen bigarren saioa izango da azkena. Dena den, aurreko saioan, lehenbizikoan finala jokatu, 450 euro badara matzago Antigora. Zer moduzko esperientzia izan da, bikote? Ongi, bilega, gustora. Ondo. Gustora? Bai. Luzatu nahi. Bai, beste norbait izanatuko dugu kuadrillan edo? Ba, Lekuko Eneko eta Ion etortzen badia. Eneko eta Ion? Bai. Zain gaituzu, Iñaki Manez, mila esker. Bikote! Aurrera Miluzen! Aurrera, gure Gasteiztarrek. Afaldu, denbora galdu, osasun pizka bat ere galdu dugu bidean, Lur eta Maider, zer diogu? Hemen jarraitzen dugu, pasatu egun. Do, aurrera egiteko tarteka Miluzen pixka sufritu ere egin beharra dago.
Ondo. Bai. Orain lasaiago. Bizilagun berriak indartze etorri dira, Bai, bai. Aritze eta lier, zorionak. Eskerrik asko. Eroso, ezta? Eroso urduri, baina guztara. Bueno, urduritasuna alde egiten dugu, Hori da, behintzat, hori da. Nagusitasun osoz aurrera eginda. Xokatira, atorrera. Presiorik onenean, zailkatzen dena, noski. Gasteiztarrak erantzuten lehenak, guaxe ba, xokatira. Hartu lehiko amaz. Mexedez. Demora. Ze artista bizkaitarren obra da Omako basoa? Nestor Basterretxe. Agustin Ibarrola, zein abeslarik egin zuen ezagun itxasontzi baten, abestia? Mikel Aboa. Kasianok. Ze aktore da Pretty Woman filmeko emakume protagonista? Julia Roberts. Yes. Nork irabazi du aurtengo euskarazko literaturaren Euskadi saria? Paso. Unai Elorriagak. Zenbat urte bete ditu aurten Microsoft enpresak? 40. 50. Zein da eguzki sistemako 5. planeta? Saturno. Jupiter da. Zein hiritako errege izan zen Nabucodonosor lehena? Paso. Babiloniakoa. Zein koloretako banderak debekatzen du bainua euskal hondartzetan? Gorriak. Noski. Ze izen du Zumaiko Itzurun hondartzaren labarrean dagoen ermitak? Santelmo. Santelmo. Eta zein gobernu eredu dute Saudi Arabian? Monarkia. Monarkia. Ze izen du Bizkaiko garraio publiko osoan bidaiatzeko erabiltzen den txartelak? Barik. Barik izena du. Eta ze animalia da Bluey, izen bereko marrazki bizidunen protagonista? Txakurra. Txakurra da. Zein goitizen ez zen ezaguna Enrique Lehena Nafarroakoa? Paso. Gizena. Zein da Bizkaiko mendirik altuena? Gorbeia. Gorbeia. Zein herrialderekin egiten du muga Lesotok? Sudafrika. Hego Afrikarekin, bai. Zein ikurrek partekatzen du tekla bat zenbakiarekin Hego Euskal Herrian? Esklamazio ikurra. Harridura ikurra, goi. Nor da Europako Banku Zentraleko presidentea? Paso. Christine Lagarde. Zein imperioren kontra borrokatzen ziren Asterix eta Obelix? Erroma. Erromatarra. Alemaniako zein hiritan dago BMW-ren egoitza nagusia? Berlin. Munitzen dago. Zein urtetan jazo zen dorre bikien kontrako erasoa? 2001. 2001. Zein zen Maria Calasen ahots mota? Baritono. Sopranoa. Zenbat da 46 ken 80? Paso. Minus 34. Euskal mitologiaren arabera noren bikotekidea da Sugar? Mari. Marirena. Zenbat puntu balio du saskibaloiko jaurtiketa libreak? Bat. Puntu bat. Zein euskal hiriburutako alkateak eman zuen dimisioa urrian? Donosti. Boi. Ze presidenteren kontrako estatu kolpea jo zuen Augusto Pinochetek? Allende. Osondo. Nor da Hamaika telebistako musika zuzenean saioko aurkezlea? Paso. Koldo Otamendi, Gipuzkoako zein eskualdetan dago Zumaia. Ba, oso katirona, ikusi dugu, Aritz eta Lier. Eusten, finala ezin. Bueno. Zer moduz? Ondo. Gustora. Ondo. Egunako, ondo. Postik. Ondo, eta sarrera oso nahi milu zen. Eskerrik asko. Eurrengoen zeuen zain. Hau pasu be. Oikote! Bueno, finalean dira ba. Majo sufrituta. Eta tarterik, otarteko jateko tarterik hartu gabe. Ez. Ez dugu segula jakingo. Okaztu lur hor zartean letxua. Sabela ustuta, baina markagailuak eta ondo beteta. Eta zakua etxera eramango bagenu, afaldu beharrik ez? Afaltzeko baititugu, erne? 52.850 euro! Horrekin afaldu gabe zuzenean kutxira, ezta? Noski. Bai. Bai. Publikoa eramango dugu? Hombre. Hauek prest parrandarako segurenik, altsasuko lagunak. Eta parrandarako prest beti gure etxekoak. Gurekin bat egiteko momentua, klin, aplikazioaren bidez. Bueno, badakizuie tanguek zer esaten duen 20 urte ez dela ezer. Tangoak dio, Bai, 20 años no es nada. Era argentinarrek beti izan dute. Maider Lur, 20 urte zuen biografian izango da, zeo zer? Zenbat urte, Maider? 24. Lur? 23.
Ia dena, orduan. Ondo, orduan zuen biografian 20 urte asko da. Bai. Beste batzu honan ez pentsa, Atzera begiratu eta gogoratzen ditugulako gauzek. 25 urte atzera joango gara, 2000 urte hasieran kokatuko gara, eta, Maider Lur, sorte hon, oso finale derra da, Aurten, 25 urte bete dituzten diskoak diren, jakin nahi dugu, denbora. Jaio musikai, berritxarrak. Ez. Brigadistak Sound System, Muguruza. Amodio domestikoa, Morau. Ez dakit. Bai. Baratze bat, Pierre Paul Versaitz. Bai. Bizitza triste eta ederra, Jose Ripiau. Izan bai. Elektrizitatea, 25. zea maiz? Totuzte. Gaur, Zea. Ruper. Abiak. Esnari. Bala. Ultrakomunikatzen, anestesia, Ez. Anestesia. Bala, bai. agurrintxorta maite, Tapia. Bidean, Kenzazpi. Uf, ez, 2000 Ez. Egia ez dut egingo dugu. A ber. Biak ez bakarrik. Bale. Zein izako agudiar biz, pues, hauetaiko baten bat... Aldatzen gu bat. Amodio domestikoa Ez. jartzegu ez dakit. Bale, hori bala. Hiru akats. Agurrin txorta maite bai. Ponemos, por ejemplo. Bai. Aski igual. Eta zer. Daukagu beste... Ez, orain ja horrela gelditzen da. Sartegu, a ber, zein 25 urte. Nik uste dut brigadistak Sound System, ez? Ez da Fermin Muguruza batasun lehena, no? Ez dut uste. Ez dakit. Zein? Nahi duzu probatu guztien dugu horrela eta Igual... Hola notzi izan. Bai. Bai. Ez dakite. Eski bestela zein izan. Denbora, turrezko galdera. Gaztelupeko hotxak zikiluan plazaratu ziren bi denbora. Zedizko. Peko hotxak. Jai musikaile. A ber. Espera, zein lakaitxura. 9 segundo. Gaztelupeko hotxak. Izan. Agurrin Txorta maite eta zitatizten derra. Sartu? Bale, bai. Bera. Zer, Maider Lur? Zakurik ez duzuen nahi? Zara usartu, ez da? Ez gara usartu. Gaur... Lasaiago, prudentziaz, ez dugula faldu eta nabaritzen nahi da, Agurrin txorta maite, aldatu dugu lekuz, orduen badakigu, ezezkoan zuzena dela, ezta? Joseba Tapiaren diskoa, 36ko gerrago kantuak jaso zituen bertan. 2001 ala ere, Urte batzuk baitu honek be. Amodio domestikoa, Morau. Hernani Arraren 3. lan luzea hause eta 25 urte bete dituena, bai. Jaio musika hil, berritxarrak. Berritxarraken 5. lan luzea, noizkoa den? 2005koa. Ah, bai. 2005. Disko honen eta izango da, Eta 3kote bezala plazaratu zuten lehenengoa. Bai. Ezak ezazpena. Brigadistak Sound System, Fermin Muguruza. Kortatuta negu gorriak idatu ostean, hause bakarkako debuta, 89koa. Hortxe mugan, Bai. Ultrakomunikatzen, anestesia. Ultrakomunikatzen. Segulakoa. Zein darra. Garat estudioetan grabatua. Izango zen zala aparta pixka bat orduan, Kaki Arkarazo soinu teknikari zela. 2000 urtean. Bizitza triste eta ederra, Jose Ripiau. Eta zenbat klasiko, diskonetan ere.
Estudioko 4 disko plazaratu zituen Inigo Muguruzaren proiektuak, eta 2000ko hauxe azkena. Anariren abiak, 2000 urteko, 25 urte. Anariren 2. lana, eta 25 urte bete dituena. Buah, denpori pasaten da, Pentsa. Baratze bat Baiezko eremuan. Baratze bat nahi deitzutegin. Eta bar. Zenbat kantu afari girotu dituen noski. Pierpol Bertzaizen izen bereko diskoa, 2000 urtekoa. Bidean diskoan ilargia dau bestak beste. Lapurtuko nuke. Ez ezko eremuan, zuzena da? Aipatu duzte urtere bat gainera hor? 2004? 2003. 2003koa da. Kentzazpiren 2. diskoa. 2003 urtean ni oso fuerte maite bindu nintzen. Eta ilargia entzuten genuen, une oro. Neure... Lapurtuko zenioke eta... Neure bizitzako maitasun handi bategaz. Ondo! 250. Elektrizitatea, ez ezko eremuan. Hortxe aldaketak egin beharrekoa. Bai, hain zuzen, kantuaren 25. urte hurrena ospatuz, bertsio berezi bat ere egin dutelako hainbat emakume indarrak batuta. Eta gaur, Ruperren Bilboko antzokiko zuzenekoa, 2000 urtekoa. Hortxe biagatxak. Egoten ziren sasoi horretan metak eta gor, eta Gaztelupeko hotxak, eta diskoei daukienez zigiluak, Gaztelupeko hotxak. Zigiluan ze 2 disko kaleratu ziren hauetatik, galdetu dugu. 1000 euro irabazteko aukera, Maider Lur. Agurrin txorta maite aukeren artean. Bai? Zigilu honekin, plazaratu zen bai. Maider eta Lur, 250 euro, eskuratu ditugu. Aurretik lortutakoari gehituta, oso ondo 850. Urrezko galderak 1000 euro gordetzen ditu. Asmatuko dugu? Banatuko ditugu 1000 euro? Zuzena da, bizitza triste eta ederra. Amodio domestikoa behar duen, opantuen! Maider eta Lur, baina maikakoan fini gara, salitan, epa, denera 850 euro pilatuak, zorionak eta afaldu orain. Animo ikote. Etxeko guztiek eskerrik asko regotiarren, plazer bata. Zibekin hementxe, egotik gauero.